Luisek ez du gainera kon eskamutien antzik. Eta orain, beste inoren antzik ez duten lagunak egingo ditu. Espero dut gogoan izango duzula non zegoen. Mendetakoak dira. Obliteratuko zaitugu! Ez dakigu hori egiten. Baina berak ez dakigu. Kontua da nubidubi horietako bat lortu nahi dugula. Zer? Nubidubi basake koltsoia. Hauxe duzue aukera. Azkena! Amairo nubidubi geratzen dira. Amairo bakarrik! Amabi! Euren misio ausartean. Euren ahalmen ikaragarriek. Arazo itzelak sortuko dituzte. Gustatzen zaizu, ez da? Bai, Polita. Zer gertatzen da hemen? Tira lasai, txiki, egin lastan txoietako batzu. 2018. Arrapatu gaituzte. Guazen? Mobliteratu egingo dugu. Bai. Zer den ez badakigu ere? Elkartzitez lagun berri hoiekin. Ni naiz neskamea. Ez, ni naiz neskamea. Aventura. Inoiz ez genuen etorri behar direta horretara. Jostagarri eta fantasiaz beteriko. Ume mukizu batek ez dita darri joko nil! Luis ez da frikia da, aintzindaria da! Baldakizu traste hau gidatzen! Mutsegin aldizut, noiz bai? Luis eta estralurtarrak. Txaira txidu! Mo! Oso! Inozoa da! Zer? Zatu zona! Laster!